Okulistari deituko diot. Rin, rin. Kaixo, ni Maria Jose okulista naiz. Zein da? Ni Paula naiz eta nire umea Ikerrentzat orduan nahi dut mesedez. Eta zer gertatzen zaio umeari? Ez du ondo ikusten, eta ikastolan ezin du irakurri. Konponduko duzu? Noski. Eta noiz daukazu libre? Ostegunetan eta astelehenetan. Barkatu baina ezin dut, asteazkenetan? Itxaroten utziko zaitut momentu bat. Bai daukat, baina gero bietan. Ondo da? Bai, ondo da. Mila esker, agur. Medikura deituko diot. Tirrin, tirrin. Bai, Maria Jose naiz da? Naiz garen futboleko partio batean lesio bat egin dut. Eta uste dut tibia gaizki daukatela. Bai, non zaude? Ekintza ikastolan. Bidaliko eta ambulantzia bat zure gana, bale? Eta etortzen zarenean radiografia bat egingo dizugu. Bale, eskerrik asko. Agur. Bueno, deituko den medikoari. Tirin, tirin. Bai, Donostiko medikoa naiz, zer nahi duzu? Nire anaia katarro handia du. Bai. Zer egunetan duzu libre? Ostirala arratsaldean 7 eta erditan? Ezin dut, beste norbaitekin dauka bisita, barkatu. Eta larunbatetan goizean 10 eta erditan? Ezin dut, izan daiteke larunbat arratsaldean 7:10 gutxitan? Bale, ez ikusten gara. Bale, agur. Sendagilarnei deituko duen. Ring, ring. Kaixo, Alejandro sendagilan naiz. Kaixo, itzordua hartu nahi dut. Zer gertatzen zaizu? Sumara handia daukat. Zer gunean nahi duzu itzordua hartu? Gaur benetan posible izango dezakezu. Bai, zer duan? 11 eta erditan. Bale, nola deitzen zara? Ander. Bale, 11 eta erditara, Ander, agur.